Hitz egiten da kusinatzen. Bueno, bi esan dugu hoxe, Euskal Herria eta Ternua lotuko ditugu. Uztartu ingo dugu, bai. Gastronomiakin uztartuko ditugu, bi plater ingo ditugu. Bat rekreatuko duguan egiten dutena. Baina hori bai, osai nagusia. Bakailua, kasu honetan. Hortara juten zian, baleak, bai, baina makailua ekartzen zen. Bai. Eta gainera usten da ere bai, lehenengo bakailutara juten ote ziren eta horrela jekin zutela ere bai, baleak araño iristen ziala. Ez naiz eta migrazioan egia dan araño juten zirela baleak, Ba, bueno, kasu honetan ingo dituguna dira, bi plater, aldi berian gutxi gora era askar xamarre ingo degulako, baina bat izango litzake cold shoulder bat, bakailu krema bat, beroa, eta gero tortilla bakailua, gaur egune guk hemen egiten deguna. Betiko bat, sagardoteetan, bai ero bai da ona beti. Hori da. Badaude, variante batzuk, sagardoteetan batzuk osa, kendu igual makailaua modu bat egiten du saltzan, beste batzuk taku ero estraize frejitu eta ero, baina txuleta eta tortilla, beti. Beti. Eta tortilla normalen osaia beti dana berdina botatzen. Batzuk igual kipularen porrua ero botako jateo. Bai, baina, bueno, egia da azken filen direla osagai senzillo batzu, baina kalitatezkoak, ez? Beraz, hori bezalako hori ez dago. Bale, balanian hasiko da eta jarrituko zuen abentura honekin, ero, Bale, zer mardo horren agur. Ba, ingo deguna da lehenengo beltzea hartuko dugu, bakailua jarriko dugu. Urak imazu? Uretan beteta jarriko dugu. Bai, lehenengo, kerri. Bai. Lehenengo jarriko dugu bakailua. Erabiliko ditugu lomo lorilenak Scotch shoulder egiteko eta finenak erabiliko ditugu bakailu tortillantzako desmigatzeko, bai? Hauain, ideia zein litzake, ba, simplea, urakin justu kubrituko dugu eta egingo dugu egosten jarri. Kozinatu hazen honetan zerbait. Bai, kostone, gaina 150 personantzako, eta hortxe ibilizia, uste nahiak, eta abia nahien artean inze dela, baina, bai. Zaten, hemengo menua, zen zenien Bai, han gainera polita izan zen, zen Red Bayeko egunean, guretzako oso garrantzitsua zen Red Bayeko egunean, eta aprobetxatu gendun iluntzian, bai alkatesa eta Cindy Gibbons eta, etorri zian, Red Bayko museoko, ez? Red Bayko jendia, herritarrak eta museoko jendia. Hori da, danak etorri ziren eta ingenien gaur egun Euskal Herrian egiten dugu sartuko menua barkuan bertan ingenien, ez? Orduan egia da, nahi eta bitok egun guztia pasatu gendula, beste guztik txangoak inez da ibilizien bezala xego zukalen barkuan sartu, eta sartuko menua prestatu genien. Eta ondo, polita, esperientzia oso polita. Txuletaiteko? Ez, parrillarik ez, sukalde barrunez. Egin genduna izan duzan, plantxa on batzu bat zituzten, da, plantxan golpe bat eman, eta gero labean bukatu horri izan du gendun txuleta egiteko. Zen gero egia dare bai, generoa doa, dituzten gauzak txuleta beha ez daugatela hemengo txuleta bezala. Gazta eta membrillu bat hemen bertako Idiazabal gazta eta bar, hemendikan eman genitu, nan ez daukatelako. Eta gainera alimentuak eta janerek eta sartza oso zaila da, ez? Orduan, eta sagardoa bertan. Pentsa, kupel bat eraman gendun. Bai, sagardote imenu, baina sagardote izan girotuta. Anternuan, da barko handi batean, baina trikitixakin, da... Eta bestita guzti. Bai. Eta dantzatuz. Bai. Hori, nun izan, Alemanien ikusi ginen, zegoen toki bat, zan garagardotegi bat. Eta girua zan sagardotegiko modukoa. Jendia garagardo eraten, ukondoa, txerri ukondoa jateko eta hori, eta gero kartela handi bat. Abestean nahi baduzu, herriko koruan apuntatu. Ara. Izorrai! Danak isili jate kontu kondari, baina abestu inork ez. Eta kartelu izan zen, eta gaina galdetzen, ze jartzen dut da? Abestu nahi baduzu, herriko koruan apuntatu. Gurian hori eskarri ezkeo, ez da ipa nahi gola, akabo. Bai. Bueno, lanean, nire zerbait jarri, Bera, gauza bat ingo dugu, lehenengo kouso derrantzako hasiko gera prestatzen, orduan, erabiliko dugu porru bat, hau zure zutzako lana, beste porru bat erabiliko dugu ere bai, toie txiki-txikin da jarriko ditugu. Txiki pilak? Patata zuitzea. Eharke ba. Hoi da, labara gifera bera. Bale, hementxe bertan dior. Ni bitartean ere bai aurreatuko gero ja tortilla bakailuantzako ere bai, erabiliko ditut tipula eta piper berdeak. Bueno, abentura guztia nundi dator. Zuk, esan duzu, duela 12 belaunaldi, zure, astarbe sagardotegia, badauka historian, gaina hori idatzita daukazu, ez? Bai. Zure birraitona bat izan zala Ternuan sagardo eramaten. Bai, duela 12 belaunaldi. Julianan edo txiki-txiki? Txikituta. Bai, gero naiz eta egia da, horrekin egingo duguna dela birrindu, trituratu egingo dugu, orduan, ez du hainbestu importantzi, baina azkarra egiteko ere bai, betire hobeto.
Bai, duela 12 belaunaldi Tomas de Tafaia gure arbaso bat, Bai? ara juntzan, ternuara juntzan, bale arrantzan, eta bueno, guk euki dugu orea berriro bueltatzeko, ez da, gurekin kontatu zuten, eta ore bat izan du da, ez? Eta oso kuriosoa zeren jetxik ginenen, Red Behioko egunean sartuiko afaria prestatzeaz gain, arratsaldean jetxik ginen, autoridadeekin eta bagendulako opariak eta emateko, eta ospatu beharra sagardoarekin, egile esan, zodiakatikan jetxik ginen momentuan, alako dardar txiki bat bai sentitu nun, zen gero gaineran, itzalditxo bat eta ematen ditu ginen nien dazean, emozioa etorri zitzen pixka bat, eta, hau nahikoa dugu, justu ez du irakin behar albalin bada, eta bainingo duguna da, hau olesi utziko dugu, eta segituan ingo duguna da pixkat epeltzen utzi, eskurrituko dugu, aterako dugu, eta desmigatu inbar dugu. Hori inbalin badeu, ja desmigatzen hasiko gera. Bai. Eskurrituko dugu. Noa nahizu bandeja? Ura behar dugu berriro, zen ura guain ingo duguna da reduzitu. Bale, orduan. Txinua, ero orduak ezo. Beste lapiko batera? Bai, hori da. Hortxe bertan primeran. Venga. Heldu. Kontuz dana bota, bandeja handi bat hartuko dugu bakailu zandiak eta... Xauzenga hori zurixa, iretz, hori azpikua, zurixa, bai. Primeran. Hau, nixe, eta orain, ingo dugu ontzi batekin hartu, eta aterako ditugu bakailu zatiak. Eta guain bero dago, baina utzi behar dugu pixkatxo bat orain, epeltzen. Eta urra hau da esaten duzula, erabiliko duna, iteko bakailu krema bat izango zen, Bai, hori da. Saboria, bai, izango duna makaila bat, eskenian dena, makaila bat, eta barazkiak eta bere ura. Hori da. Eta bakailu gainera orain ingo duguna da, hau desmigatzen dugunean bai ezurrak eta bai azalak, bueltatuko ditugu ur hortara, eta ingo duguna da, irakiten jarraitu, reduzitzen jarraitu ur hori. Horrela, gelatina guztia, azaleko gelatinak eta bakailua dauzkan gelatina guztiak ateraraziko dizkiogu, eta horrela gero kremosia da hori lortuko dugu. Bidaia hau zein duzu, itxasontzian euselan izan da? Euskal Herritik nondik atea zinaten, nola izan dago? Bueno, danok antxe elkartu ginen, ez da? Euskal Herritik esan mundu guztiko jendia egon da. Pentsau bida azkenen espedizio hau New Yorkeko enpresa batek antolatu zebala. Eta hor jende desentek izena eman zeban, estatu batuarrak, kanadiarrak, euskaldunak, espainiarrak, katalanak eba izan dira. Eta, gutako bakoitza pixka bide desberdin batetik, ez da? Hauek, Sagardotegiaren aitzakian, eta Tomas de Tafaia, eta, nik dela 12 urte izan itzan lehenengo aldizternuan, hor Amina elkarte antropologikoarekin batera elkarlanean aritu izan naiz bai hamarkada oso batez, nekixen espedizio honen berri, eta, harremanetan jarri nintzen nire pixka da Iñaki eta Aimarrekin, eta, pixkat ingurua eta ezagutzen ginuala, eta ekarpena egiteko aukerarik badote zegoen, eta gonbidapena jaso neban itzalditxo bat emateko, eta nik holaxe bukatu neban. Baina, bakoitza pixkat bide desberdinetik egizia zen, ez da? Bai, bakoitza gure arlotikan jun ginen, eta geroan elkartu ginen, eta egia esan, denak du zer ikusia gainera, ez da? Zesanik ez emakumeak bai bale arrantzan eta euskal kulturan eukidun eragina, eta... Ja, baina hori ez entzuten, Ez entzuten. Inoke beti entzuten dugu, zenbate marinel eta ez da izan, baina emakumetaz da, etxian gatzen zela, baina ez da... Bai, ez da gutxia bare, egia esan pixkaneri gogoeta eta ekarpena pixkate galdera horretatik edo sortu jaten, ez da, bi aldiz ternuan egon da neuan, eta, enundi baten noen dela 12 urte gauza asko ez gainkiun honen inguruan, ez da, balea zalena bai, baina mitua eta errealitatearen buelta horretan, tegia dana da pixkat, igual apaizako beto, eta hor, espedizio horren ostian edo, egia esan igual balea zalean, da ternua eta labradorreko abentura hau gehitxu hau ezagutzen daula, ez? Ni 10 urte hori aztertzen da... Hau berriro piztuko dugu? Hortxe. Primeran. Oso ondo. Eta, gaia pixkat aztertzen da, goratzen naiz San Jones hiriburuan. San Jones deitzen da, eta ez dakit kasualidade ote den, baina bertan egon garen guztiok San Jones, San Juan, Pasaian kriston antza dauka, ez? Eta ternuan askotan hori gertatzen den toponimia askok, bertako toponimia asko euskal jatorrekoa dan, pixka lotura hori egiten duzu, ez? Euskaldunena. Baina paizan egia igualan bertan eguala esaten ebala, ara? Ze ona, ez? Euskaldunak onaino iritsi zian, baina esaten, ni emakume izendatua, ni ez nintzen ona iritsiko, ez da? Eta, hasi nintzen egia esan pixkat liburuak idatzita
egitea darenak, berez jakin badakigu kontatzen dena, ez dugula kontutan hartzen edo ez dugula begirada hortik egiten, ez da? Baina bai dana deia da, indala 5 urte Euskal Herriko emakumean posizio soziala eta zelan tipotan ze jardueratan zabiltzan, ni behintzat harritxu nintzen eta egia esan, partekatzauten bakoitzean, jende asko harritzen da, ez da? Idatzi da horren inguruan da? Bai, hor Selma Huxley izan zen, pixka gai honen inguruan gehien aztertu da bena, bera izan zen oinatiko artxibotan eta ibilizana Euskal erregistro merkantiletan, eta gai guzti hau eta aztertzen, bera izan zen San Juan Topause bana bai butu zen, eta beak bere liburutan eta bere aipamenetan esaten dau, bera ikaragarri harritzen zela, zenbat emakume izan agertze zian, ez hainbeste, registro merkantiletan bai, baina batez be, euren eskubideak exigitzen. Esaten, nik badaukat eskubidea komertzio barku bat martxan jartzeko, edo nik badaukat eskubidea administradore izateko burdinola baten, ez? Eta orduan hor konturatzen gara, garai hortan egisa zen, gizonak izango zian olako espazioetan gehien, baina emakumezko asko bazerela, boteredunak, ekonomikoki inbertsioak egiteko aukera zutenak, gabarreratan ibiliziala 20 tonako itxasuntziak portuetara ekartzen, badakigu baleo lixua bai adibidez, baiaratarez, pixka da arrasatara naiz nita, arrasatara mutrikuko emakume bat etortzen bale olioa saltzera, ez? Eta orduan hor, emakumeek beti lanin dau, etxian da etxetik kanpo, baina egia dana da Euskal Herrian mintzat dokumentu historikoen arabera, aitortza sozial gehiago aitortzen ote jaken, da kanpoko eskreba epe pixkatoria azpimarratzen dabe. Eta piketa eratzen dela horrekin, ez? Bai. Egia esan gutxi entzuten da, baina zuk esan duzuna, harrituta. Bai, nik uste gaina pixka gertatzeko nola beti ez, gaur pixka eta rarua da, bi gizon zaete sukaldean, baina beti ematen da, emakumeak iranera behiratzen dunean be, emakumea sukaldean ikusten ditugula etxian lanien da gizon dana kalian, ez? Gauzak beti komplexuak izan dira, eta... Baina negia da garrantzi izugarri ukidula, ez da, pentsa gure baserrian bertanea 15 belaunaldi horietatik 7 alditan jarausle emakume bat gelditu da. Beraz, badutela ez, berea. Hoi da. Eta hori da, idatzita bauko zuzue. Bai. Hor, kipula eta gurinakin hori da, jarriko dugu momentu batian, hau orain desmigratzen, esurrak eta kendu, eta... Ni patatiak zozen maneike, segurina. Aderto. Zema beharko, zema gramo hor? Asko ez, hor jarri oso hola xeneko izango dugu. Eta ingo dugu olio txantxo bat ere bai botako diogu. Errezeta hauzenik erakutsi zuen? Hau egia esan, honek rekreatu de pixka bat, idea batzuk eta hartuta handikan oan egiten duten estiloan, ez? Enan batez mantekila erabiltzen egero, ikutxu batzuk egizan mantekila, Euskal Herritik kanpora guk ez dauko itxura handirik, erabiltzeko, baina hemendik kanpora kozinatzeko pilak, guk Europan, Alemanian, Frantzian, eta pila bat erabiltzen du, eta guk... Olio hona dauzkagu lako izan. Bai. Ipar Amerikan olio faltan, eta azkenean, ez? Pixkate urrutza jotzen dabe asko, eta bai. Baina, ni Frantzian hau nintzen lanean, gogoratzen naiz, olio ezitzaiola gustatzen, esaten zuten, zapore gehi egitzekola. Fuerte iruditzen? Fuerte iruditzen zitzaien. Eta dana erabiltzen zuten girasola. Bai. Oitxura kontuko. Bai. Kulturalki azken finean. Pixkate gol bakaila hogen gala iguala ipatzea, eternuan egon ginean hangoek esate zozkoen, han fish bakailagoa da. Bakailagoa da fish. Beste guztia izan daike beste izan batzu euskalata, baina imaginatu zelako garrantzia eukidaben bakailuak eta daukan gaur egun, naiz dago norbe ez azken 20 urtetan bertako bakailau banku guztiak ustu ditugu beste herrialde batzutako arrantzaliok, baina pixu handi auki dago eta hori ez, ordan arraina izen horretan fisharen barruan hau bakarrik sartzen da, ternoa eta labrador guztian. Baina izan ginen, nun zan? Suitzan eta arraia zen, amu arraia bakarrik. Besterik etzeko etelako, erreketikoa eta hausia. Guk alde hortatik Euskal Herrian daneti daukagu eta arrantzale. Baina hori egia da, hemendik kanpo Euskal Herria bai izan dela herri arrantzale bat. Zegu egon gara, aukera izan genuen, Txiloe programakin bidaiatzeko munduan zehar, eta egon ginen, Uruguayen, Nikaraguan, Hego Afrikan, itxasoz inguratutako herrietan, eta ez daukate errezetak arrainanak oso gutxi ikusi genituen, eta dena zen hori rebosatu bat, eta fregitu, eta kanpora, eta arraien ez diat, eta arrantzale gutxi. Arrantzale gutxi. Euskal Herri txikia bai, kosta oso handi ez daukago, baina... Baliabide urritasunak bai asko, ez da beste lekutan igual barrurutza begira, bai... Zelai gehiago, zoruak ero gehiago. Piskat bentzat hori esaten da, ez da azkenean baliabide urritasunak iesin beharra eta... Horre, batera. Bai.
Bai, hola da, hostele hitzen gure ekutzi zuten porrua pixa berandu. Bueno, azken fine pilak pixka sigortu gorritu behar ditugu. Ez da bezirikatzen nahi nahiz, hombre, lasai. Hemen, bueno, laguna zarra daukago, eta... Bai, aspalditik ezautzen gara, bai. Izan zan hemen txorien, gaina, goratzen naiz prestatu zenuela, oiaskua sardoera da, olako zerbait. Bai. Izan zinen aurrenekoan, da... Zardoan inguruan dana izan zen, beste platera ero, bigarren ero arraia. Bai, ingen duen orduan bakailua saltza berdian sagardoarekin. Eta gero olaskoa prestatu gendun. Bai, zen ikustete gaina ez gaude ere asko oso ohitutak, baina egia da sagardo erabiliz nahi aina sukaldatu ditek eta nahi dan guztia. Bai. Eta bai arraia, bai aragiak, bai aragi gorriak, nahi dan guztia. Ez nik etxean egin izaten ditut asko, ez naiz eta ez gauden ohitutak, baina gauza asko sukaldatu daiteke. Eta hori denborakin ikuste dute, bueno, garatuko dala, Bai, nik uste dute, bueno, eta zahardua hasi da bere tokia, holan, lehen zan gehiago, holan, ez da izo, ibilalditan, holakotan kilometro benda holan lagun artean, da zahardote egiten erateko edari bat, baina gero eta gehiago ja jendia, mailan daskatzeo jateko, eta tabernetan, eta hori pixanak asartzen nahi da. Eta, bueno, eta kalidadia, gaur egon zahardua daude, oso onak geroz eta hobea. Izan eta egia teknologia gero hortan lagundu egiten digu, eta bai garbitasuna dela, bai makinariak, orduan, daukagun jakinduria gehi teknologia batzen baldin badegu, azkenen izugarri mejoratzen da, ez? Bueno, honei eman egur pixkeate. Egurra? Bai. Fortio. Vale, bauka uno muitxo. Iraitz, 3 buelta eskerreta, 2 eskumata. Hola xein gote. Hola izaten da, 3, ez? 3 eskerreta, 2 eskumata. Hori gaztetxo egiten dio niño zen da berreina. Esan duzu makaia guai, arraia makaia guai dela, eta zelan, errezeta asko dauzkate, ze Portugalen dauzkate, 100 errezeta makaia bakin. Nola jaten dut, aukera izan zenuen? Ba, ez gehiagi, egia da gu barkuan barrun egondu ginen, eta iritsi ginenean bai egun bat, egun erdi bat edo egondu ginelan San Jonesen bertan, baina aukera gehiagikan ere ez gendun euki. Aragia da asko ere bai jaten dena, eta gero bakailua ez. Baina ez da, egia da ez dutela gastronomia oso landua oraindik ez da. Bai direla lantzen, eta badaude hor guk harreman egin genduen, gaina todekin egin genduen goratzen, Mailar Kotax. San Jonesen da hone jatetxe bada, eta bertako ternuako jatetxe dikonena bezala edo izendatua dago, eta bai. Hau, aprobetxatuko du zen honek izugarrizko zapore emango dio gero. Ez dugu izan, han batu zineten, itxasontzia zestan, belaontzia da baita o nolako itxasontzia? Kruzero handi bat. Kruzero, piztinan bota eta ikiria, parkatu, aparduna, hemen daukazu apardun zoragarria eraten, han eseritazun bona neun guztia botata eta hola neon zineten. Hola betzan izan, baina... Gure kultura erakusten da ibili ginen. Lanera juntzinean orduan, ez? Bai, lanera disfrutatzera ere bai, baina gero lan egitera juntzinean. Hori gero, nik gero asaltzea Ni betxiloekin lanera juna izan, lana 12 ordu egunero grabatzen. Bai, baina sufritu horpeik ez ez ugitzen, Ez ba, ni baino sufritu. Gorrik eitiko garaien pixka. Ez sufritu tipo hau nola, astigarrakoa, betaurreko duna, gurekin etortzena. Horrek etzen sufritu batez, hori bai guztua. Horrek pikilo erartu zitzen, azkenan gurekin. Galo, jandaian. Ez gutu monan eoteko aukera larra joztu duke, segurona freskura ikese dalako bai, baina... Ze gara izan baina zuek ontzien den? Berez udaberri, baina baina adibidez baxatu behin izan ginean 5 gradutara genden, eta ez, pixkat horra azkenean ego eta iparra euskal logika altzen dago, eta gorutza, baize behar deshielo edo, ez? Bai, eta horra, izia, azkenean beti izango da, ize pixat ibileko da beti, eta... Bai, eguraldi hotza, Ingo diogu, beste mantekila pixkatxoa botako digutu laguntzeko, bai. Nun, ziuzu gurina? Gurina,
Eta gero egia dana igual itxasontzian bai auki ditugula, hori ez, hitzaldiak dela, azkenean gai tematiko bat izan da, ez? Orduan bai izan da... Zenbat egun izan dira hori? Aste bete, zazpi egun. Aste tope. Tope. San Jonsen hasi, eta ternua irla da, eta Labrador da provintzia, pixka biak dia provintzia osatzen da benak, eta zazpi egunean, eta zazpiretan, Euskaldunak duela 5 urte, edo ez 5 urte, ez? Jean Pierre eta Mikelune hor pixkate salbuespena da, baina Euskaldunen arrastuen atzetik. Eta hori, esan duzu, Estatu Batuar enpresa batek montatu duela. Berez jatorri Euskalduneko familia bada, duela urte asko New Yorkera jundakoak, eta bainakik bazaukan urte askotatik Euskaldunen egiten dituzte... Beha zein darra da berez. Hoi da. Orduan behak herrimina zaukan, eta behak beti komentatzen zuen, gustatu ditzak dela zerbait egitea herriko jendearen zakota, ez? Eta bidaia antolatu zuten. Orduan oso polita izan du da. Zua pixkat piztuko dugu, lixio urritzean nahi nuke. Honi egurra... Ez beste honei, hau ondo dago. Hau jarriko izut? Hori ere, pixkatxo bat itxengo dugu, baina ja laizter jarri behar dugu. Eta esan duzu, herrialde ezberdinetako jendia zeuna, eta zer zekiten Euskal Herria, eta zer hor juntzienak, ero... Zer deitu zien, ero... Nik uste jende gehiena zerbait bazekiela, horrelako historia baten ez, horrelako enbarkatzen zarenean eta gutxi gora era nik uste jendeak pixka da ezagutzen dela. Apurtuta? Bai, zati batzuk egingo ditugu eta kraskatutak eta barrura. Eta nungo jendia zegoen gutxora, herrialde batzuko... Bai, Kanadako jendia noski, Estatu Batuarrak bazeren bai, hor gero oso publika bai, Japoniarrak bai. Bai, horre... Txasuatartean badao Japoniarrak bai. Eta baleak bai, horre badituzte bai zeak. Bai, bizkate daneakoa, baina egia dana da adibidez, asko ziala, harremana Euskal Herriakin daukatanak, edo Euskaldun jatorrikuak, baina ara bizitza, Nueva Yorka bizitza jundako jendia, eta ordan ikustote eurentzako berezik oso polita izan zela, ez? Oso polita. Baina oso polita izan duzan, lehenenguna ere bai, San Jonsen bertan, San Jonsetik atera ginen ez, eta egunero egiten genduen gelditu aldi bat, puntu desberdinetan, ez da? Eta oso polita izan duzan lehenenguna gainera. Niretzako bintzat izugarri ona, ez? Zeren, jende klase desberdin asko ginen, ezagutzen ez ginen jende asko, eta augetxiko du bazpare, gainazkein gabe. Eta kuriosoa ez da nola, nola baiter elkartu barra ginen, ez? Eta zer egin nuen hori aprobetxatzeko, sagarro kupel bat eraman gendun ez, eta sagarro da, trikitixare bagendun eskura, eta alako itzalditxo bat azatu gendun, eta gero esaldi majo bat atera gendun, pixka bat danak izatea ba erdera esatean romper el hielo edo pixka, eta denok elkartzeko. Eta alako goza bat gendun, esanez 21. mendeko Euskal balezalea gerala, eta berriro bueltatzen gerala ternuara, eta orduan gero egin duen zen zen, balleneros, txotx, eta hor mundu guztia baso altxa eta trikitixekin dantzan, Xabi Solano etorri izan, emazteakin eta zoragarri. Momentu hori izan duzan, izugarria zeren mundu guztia sartu zen giro hortan, joko hortan, eta handikan aurrera, danak batien. Ja, euskeraz ikasita, jongo zen. Ia. Batzupai. Bai, piztuko degure bai tortillat egiten azteko. Bueno, pixkat errezetak azalduko gehiago, ze hemen itzein gara eta jakin esaten. Eta fantazio gauzatxo bat, gaina aztu zain, nata ekartzea aztu zait. Ez nahi, behar du? Bai. Bale, orduan jarriko dugu hor, ez nahi, ino horretzen dugu zu? Bai, hor daukat, atzen dugu. Baina, erloju batean jarriko dugu hor. Hau ondo erregozi behar da, ez? Bai, pixka bat, ondo erregozi hau pixkat, eta ez nahi gaine ekarri, zuentzako segundu bada, eta hau bitarte lematen dugu horraratzea juteko, eta, telebizako magia. Bueno, listo gaude. Ez nahi gaina, badaukago... Hori da, guain jala iztegoteko, hau moztutzeko tortilla egiteko, zigor. Txiki da? Bai, aurrein botako diogu krema eta patatak eta egin alizateko, hartuko koladorean. Bai. Hau hemen txe, iraitz, eta hau barrura. Bueno, gaur ternuan gaude, ezpadek izue ere, hemen dauzkago iraitz eta agur, eta bereien... Ze hilabetan izan zen, Luis izan zen? Ekaina namaseian. Izatako hori da. Abenturan berri pixkat, Euskal Baleontzien da inguruan. Bertakoak eta holan, galdetzen zizueten holan, ez dakit, Japoniarrak, ero itzaiten hemengo Euskal Herriai buruz, basekiten, inoiz, egonda zeuden, bereietako inar Euskal Herrian? Daneako jendia zeuan. Hombre, japonesa hauek eta bintzat ez, nahi ondo nintzanakin bintzat, etzuen, handikan Euskal Herria etzuen ezatzen, baina bai entzunaz da hori. Eta gainera, Japoniarrak eta Euskalduna badaukagu gauza berezitasun bat, eta da, dira bi kultura oso zaharrak.
eta japonesa eta baita txinatarra ere bai, kultura oso zaharrak asko gustatzen zaie beraien kulturaren parte badelako, ez? Aitzindaritasun hori. Eta orduan, hitz egitea eta konektatzea eta kontaktatzea ez da zaila bihurtzen. Interesgarria oso. Onbidatu zen dituen? Zahardote iratortzen? Danak. Antxe, onzian danak. Nik uste da igual, bideian egon zian jende gehienak eta bazaukan interes bat igual abia puntuko, ez da? Janetzako berezisa izan zen ternuarrak, ternua eta labrador eta bertako jendeak eta pixka gu ikusita, dantzan, da jaten, da babesten, eta ez dakiz zer, eta pixka, hori, lehintzat lagunak niri Letonia jarteri pixka lehen aipatu duten Amina elkarte antropologikoko zuzendaria, eta lagun mina duela urte asko eta ezagutzen dut, eta beak esate zeban ikusten gintuela gudano dantzan da kantuan, desatero gara, ternuarron tankera badaukate hauek, ez beti pentsatu izan da bela Irlandarrak ziala, euren anai arreba europarrak, eta hau ikusi gaituztenean oso asko harritu diala parranderua gala, eta ez pixka batez, zorla. Itzi gustatzen da. Zagi, ikatzen gala, Irlandarrak ere, hortik. Baixe, kantau, eta... Ile gorrixakan bere gaixo, baina dantzan zean, nahi, julizan egin zila, ez? Bai, zen, aizpatze zeagin zituen bi kultura, batetikan Bizkaiko plentziak eta gero hango plazentiak. Bai, eta hasiko gara tipula bota, eskokin hartuko dugu. Eta bi aizpetzeko momentu horretan, dantzatu inbertzula anaia, ze anaiak ere bai dantzan urte asko daramatza, euskal dantzetan, eta nahi zuten agurra dantzatzea. Eta gaina Davidek jantzile eman zion, zen bere zaser batian etzan asmorik nonbait, eta improvisazioa totala. Bai, hanbidaian ginala, esan zu, eta dantzatuko altzen duke, eta esan baino trajerik ez dagoa, eta esan mono lasai, zeren David etortzeko hanbidaian eta esango dio ekartzeko egazkile ez da, alaxe? Orduan hori soluzio dago, zean nahi hemen dago, eta nik uste torra tretzoak ero seguro, nik hor bilatu ezkero horre ETV-ko erropartian, igual erropan bat aurkituko, ez? Txisturako norbei berri hau. Talari, egingo du, tiotero, eta... Baian pianoekin den zoen gainera, txulua, bai barrako mutilu bat topa ginean, pianoa jotze zedana, eta aurrezko agurra olaxe inzeben, da, un politia izan zen. Ireitzeke badaki, bai abesten da, gitarra jotzen da, bai. Saltza eta etortzea eta bestelako saltzape gustatzeako, baina. Bai, nahi temperatura igo behar diogu, beste hau. Irakin bat emango diogu, eta ja laizter nata eman, eta ja izango da berrintza besterik ez. Ja krema hori izango zen, ja esne gaina bota, eta irakin da listo, ez? Okitea morriztu inbardu, ero, patata ina egotea. Bai, patata egiten da momentuan ja prest daukagu. Zer egingo diguna nata pixkatxo bat bota, eta... Eta ero tortillai, piperra botako joia, ero? Bai, bota. Zuen sekretua... Gozo egiten junde dila, eta... Bale, utziko hemen patata eiteko, ez? Patata ina da honian, birrindingo dugu. Lehenengo nata? Lehenengo nata, bai. Eta ero birrindu? Nata pixka natare bai egiteko, minutu bat esterik ez du behar. Bai. Eta bien behitxartian hemen kipula eta piper berdia erreuz. Eta ero da makaila bagitzen. Bakailua ja kologatzea. Presentatzen hasiko gineak showko gerraia. Venga, seikioan, showa txorienen jarraitzen duen. Eta oino nizer, esne haina ez? Bai, pixka botako digu, kolore emateko eta kremosidade puntu bat emateko ere bai. Bitxixua antzeko da. Bueno, porruari, makaia bat. Porrua dauka, tipula pixka dauka. Da, gare bateko bitxixua sabezela antzeko goza, baina gero bakailuakin. Eta bakailuan urakin da, bakailu zapore guzti hartzen du ez. Bueno, eta hau, onja, azte bukarera gatoz, bihar astarben zeukin godu. Iraitzuke zeuzen biko zu, estritura hori mozu? Bai, turmisa pasatzea, horraino jatzen naiz. Eza jauko eta seguru gu ez baginen egongo hemen moldatuko zinela, ertu? Janaia prestatzen. Bai, bilar dautaguna da, berriro elkartuko geha jendia bidaian egon du ginenak, eta gero bestein bat jende gehiago, eta goatu araziko dugu pixka bat, bidaian egon du ginean gerta eraketa goatu araziko ditugu pixka bat, berriz elkartuz. Eta gainera ingo duguna da, menu bat Euskal eta Kanadako Basko Terranovens moduko menu bat prestatuko dugu. Zuek, aitzakila, biharko aitzakila jendia gonbidatuko zu, baina berrioz biltzeko zuek, ez? Baitare. Aukera aitzakilan, seguruan olako bota zenuten
parranda, gero, ez, bueno, sagardo erate batean, egatu zinatela, honi jarraipen eman barko jo, eta... Parranda emate bai, ez parranda ematen ginoan baian, la tonto, baino bai. Eske jarraipena ematea delu. Sagardo tartean dagoenean, normala. Artain ematen duta. Hau, bakizue zuek egotea badaukazuela. Orduan, telefono bat horre... Bai, bueno, bai, 944 55 15 17. 944 55 15 17. Aprobetxatu iner. Hori da, aprobetxatu. Eta biharko plan polita daukazue. Esan dakoa, bertako kontuak eta haituko dituzue. Eta, bueno, gaurkoa berriro biziko duzue. Azkenean gaur kontatu dizugun berdina izango da, gutxi gora bera. Baina, bueno, sagardoa tartean egonda, seguro humoria eta kontu gehiago batako dira. Eta sorpresatxon batzuk. Eta bertako menua. Bueno, guk bertako menua... Presentatuko dugu. Bai, listo dago, ez? Bai, berua, krema... Ongo duguna da, gatzez da, nola dago? Baina ez du askori beharkoz, bere ze bakailuak badauka. Bai. Zoragarri. Bai, bale. Oso. Plater sakon bat. Oso, gaina. Eutziko izue zuei lanen, ni haber xinatea joan naiz. A ber, ba. Ni bakailua jarriko eta iraitzuk gero krema bota, bale? Bea, saiatu. Jarriko dugu bakailua hemen. Bai, borduntza isa. Hartuko ditugu zatitxo batzuk. Ez oso handik eta ez oso txikik. Godu alako txontxor bat. Eta gaina, gara jontarako eta holan pixkat, nik uste eta hau, zahardotegiko menua, inoritzai okurritu egun ematen pixka bueltat ematea, zerbait aldatzia, Bueno, baina... Hortanak adostuta daukazue... Ez da adostuta edo ez eukitzea, baina egia da bestaldere bai jendia desiatzen duten dela sarru temporan bai sarrutuko menua jateko. Ez gero egia da temporadaz aparte, gaur egun ematen da, sagarrotegi askok irekita daukate ia urte guztien zehar, da aukera dago, menua jateko. Hortxe. Bai, hala da, eta gainera temporadaz kanpore aldatu egiten da, menua baude beste zenbait gauzare jartzen ditugunak. Gerturatuko dugu, hori da, ez ikintzeko. Galdezu gartzenik. Bota. Eta, txukun gehatzeko. Galdera, inoiz denbora dandala, inok lagunen batek ero eskontzarik eskatu dizu zuenean aitea? Eman alduzu inoiz eskontzan bat? Bai. Bai, hori badao, indu jendiak. Bai. Inditugu 3 bat ezkontza edo, bai. Eta, sagardotegoko menuakin? Bueno, denetikan eukidegu baita, bai ezkontza elegante bat goratzet, ze kriston montaje izan du zanua. Orduan mai boro bilaketana, sartuko mai luze horiek eta kendu genitun, eta montajea eta dana beraien nahi zuten egin modu berezi batian, eta sartu guzti aldatu gendun. Eta egin genuen txotxeko festat hori dana pixke bat, eta gero ondoren ja, ezkontza serioa. Eta gero beste eguk dituguna izan du dira, sagardotegiko menuak indagindakoak. Oso polita, beste giro bat sortzen da. Eskonduta zauziretz? Ez, behitxo, okiri dago zu, gure bazu, astar bezarrotegian eskontzeko, hemendik zerbait esotikoa, eta euskaldun egitean nahi deban entzako. Bale, kolore pixkat emateko. Eta perejila osto bat jarriko dugu, polita goitxiko. Hau, tortillantzako beharko dugu. Oso. Gero zule oso mostu, pusketa bat. Bai, ez dugu emezte. Hor badau, zukaldaria telebiztan beti perejila jartzen dian, ez da? Abai? Ez da irateatzen. Simpatikoa. Bai, ditxaratxerua kontu kondari egiten dana eta oso jatorra. Ez da zauztarra izango. Zauztarra ez da izango. Bueno, behasein darra, bez. Esango dira, baina, bueno. Bueno, hemen dako zue. Hemen txe. Nola, Cop Shower. Cop Shower. Ez da bateatzen, izena ni benetan olako gauzetako. Itxura eharra eta nik uste dut hau, seguru goxo daola.